Bittor eta biok liburu hau 2011garreneko uztailaren 13ko gauean hasten da. Bittor Gapanaga, konorte gabe azken arnasetan dago, Gasteizko Santiago Ospitalean, eta gau luze horretan ni neu Gontzal Mendibil, bere ondoan, jagole eta zelatari nagoelarik, biok, biotara hainbat urtetan izan genituen elkarren arteko solasaldia bailitz, berarengandik hartutako eta ikasitako gogoetak eta kontaketak aurkituko dituzu bertan. Euskal kulturgileok ezizen ugariz batailatu izan dugu. Rara avis Xabier Quintanak, Profeta Jon Lopategik, Aitzindaria Jose Luis Lizundiak, Aztia Igor Elortzak, Euskeraren jagolea Juan Manuel Etxebarriak, Otxandioko jakituna Victoriano Gandiagak, Druida Joseba Zarruinmendiak, Pentsalari ikerlaria Xabier Amurizak edota Euskal Sokrates beste hainbatek. Bittor amaren sua piztu nahian zebilen neure jakinminaren ezagutza handiko iturria izan dut. Psikologo, filosofoa ere bazen, euskeraren erroak ikertzen eta garatzen ziharduen euskaltzalea, eta hizkuntza ibilian dabilen harria, darabilguna eta garabiltzana dugunez, Bittor izan gare, bagare eta izango gare. Bazen behin pentsalari bat, jakintzaren bilan gauzak zentzuz esaten zizkiguna. Bazen behin gizaseme bat, apala eta zuhurra, berezko argitasuna izanik, gure herriarekin maitemindua zegoena. Bazen behin gizon bat bere hizkuntzaz maitemindua egonik, aurrera ekiteko zinez atzera begiratzen zuena. Bazen behin euskaltzale bat, bere ikerketak zuztarretatik ateraz, arrazonamenduak logikaz erakusten zituena. Bazen behin Otxandion edo Oiandion gizon misteriotsua, misterioa bilatzen eta argitzen zebilkiguna. Bazen behin gizon jakintsu bat erreferentzi puntua izatea beharrezko genuela esaten ziguna. Bazen behin rarabiz bat misterioari uko egiten dionak bizitzari uko egiten diola esaten zuena. Bazen behin gizaki misteriotsu bat, lurrak emandako kimu, fruitu eta landarekin bizitzari bizia ematen ziona. Sample complete. Ready to continue?